Kaixo, Rosin irratiak aurkezten du Frantxisen konsolatorioa. Eta laxeba, uztailaren 24 dugu gaur Santiago Espera. Elgorrin, atzo hasi ziren Santiago bestak eta Elizondon jaldertzekotan egonen dire. Baina kamarketa irutxugu, ordu bat eta 57 minutu falta dire, txupinazu alertzeko. Tegun ere bezala, atxeden bat hartu eta Frantxisen konsolatoriora. Pasatuko gara. Dakizuen gisan hau zuen tartea da. Edozein duda duzuela, edozein kezkam, edozein arazo. Deitu lasai beretzi batera, edo idatzi WhatsApp bat, 628 716 beretzi 4 zenbakira. Hemen, bazuen arazoi irtenbidea bilatzen saiatuko gara, beraz, deitu, beldurri gabe. Eta gaur, estontan azkeneko aldiz, hementxe dut parian, Bihotzu Regerena Fournier. Egunon, Bihotz? Egunon, Frantxis. Tira, gaur ere entzulen kezka gaitzeko pres? Bai, eta aholkuak emateko ere bai, hortara etorri gara gaur ere. Joan den eguntan erki molatu zera eta gaur ere alain entzula sai. Saiatuko gara, gero ez dakiten zuleke nire aholkuei kaso eginen ote dieten, bino, tira. Nik uste baietz eta hau ez zuzurik eritan erratxen, Entetu gara berreka triatoi taldeak bakide berri badula. Imaginatu nor. Ze? Enekoitz? Atzo deitu zuen Doneste Barra? Bai, matxen dunez, bere futbolari bilbideari akabi eman, eta triatoian, federatzeko pauso eman omen du. Atzo txaldeko kondu. Ara, ze ilusioa. Zuerterik duen. Ja, ala den. Erran bezala gaur hortzila dugu, eta ustez deiren bat badugula, bai, Frantxisen konsolatorioa bai erran? Bai, egunon. Egunon bai, nortzela eta ondi deitzen duzu? Patxiku, Dona Maritek. Ongi da Patxiku, eta zein da zure arazoa zer kezkatzen zaio? Beire, 3 seme alaben aitena izta desesperatuenago. Ze, seme alabekin arazorik edo? Arazoa, gaut bada egiten duten hortan agitz onak direla. Tira, hori ez da txarra. Aita gisa arro egonen zara orduan zure alabetaz. Egiten duten hori ongi egiten badute? Bai, zera, hasieran bai, konten, bino, orai, ama, ze desesperazioa. Ta zertan dire, zure seme alabakonak eba? Beire, zarna, 32 urte batu, dagoeneko zarnak, zarna orain dela bizpiru urte laister egiten hasi zen. Laister, korrika egiten orduan. Bai, lehen futbolian ahitzen zen, hemen Donestun, bino, gero urte batin talderik etzela ateri eta hurrengoan zeudenak ere gaiztegia zirela eta laister egiten hasi zen. Orduan korrikalari, atleta bat duzu etxean? Atleta do, kontua da, laister egiten agitza bila dela eta inguruko cross eta lasterketa guztietarat joaten dela. Oir ez da ohitura txarra? Bai, baina hain hona da, lasterketa batera joaten den aldiro. Bueltan trofeo, kopa edo plakaren batekin etortzen dela eta batzutan garaikurraz gain lore shortaren baterek hartzen du. Eta, klaro, astebururo bada lasterketaren bat eta batzutan bi ere bai, beti trasteren bat ekartzen duela eta etxeen ezin kabituz gabiltze. Tira, orduan garaikur pila bat izanen duzu etxean? Hoi da problema, ez dakit non sartu ere, eta, klaro, berak ekartzen du, baina gero garbitu beharrak dire, eta hori dena, eta hori nork ikentu, betikoek, handiek eta biek. Tira, pazientziarekin dena lortzen da, animo. Bai, baina dena ez da horrek itzen. Ez? Ez, hoi alabazarrekin, gero bertze bire batxut, semia eta bertze alaba. Gaztexagoak eta okin ere gauza bera. Ere korrikalariak orduan? Ez, trikitilariek dire. Semik trikitixa jotzen du eta alabak panderua. Zer nolako musikariak dire, onak? Aitz onak, sobera onak. Sobera onak? Bai, ere txapelketa dabiltza eta parte hartu duten txapelketa guztietan edo lehenbiziko sariekin edo bigarrenekin eta bueltatu dire. Pentsa,
8 urtetan 43 txapelketa irabazituzte. Oien, bada zerbait ere, 43 txapel. Ez, 43 txapel ez, 43 txapelketa. 43 txapelketa bider bi buru, espetu kalkulagailua, kabensos, 86 txapel? Hoxe da, hori da, bai, eta txapelaz gain garaikurrak ere, hoxe. Bastakit, nik kasu ezagure egiten zait, bastakit? Ez, hau gure etxean bakarrik eta pasten da. Baina aita gisa lako seme alabak musikarako jaioak izatea arragoteko modukoa da izanen da, ez? Arro, bai, hasieran gainera gustora eramate gintuen arat eta unet eta hasieran sekulako ilusioa, baina ja, 96 txapel, zuk badakizu zer den hori, eta eskerrak etxa hundie dugule. Ta non sartzen dituzue inbertze txapel eta garaikur? Oida bertzea, Andrea eskulanetan abile dela, hain ordenatua eta txapel guztia kuadroan sartu behar zituela, sartu zitzaion kasketan, eta hala, gizakoak lan ederrak hartzen du bai, dena kuadroan sartuak eta paretean zintzilik jo. Denak? Bai, denak, gunek museo bat ematen du. Noizbait etxetik atra beharko dugu, trasto guztiak sartzeko, txikitan amak trikitixan eta apuntatu nahi zituela, eta buruan sartu zitzaion, eta nik eskubaloian apuntatu nahi nintuen, eta hala inbanu, uskez hobe, baina ez zidaten utzi, eta horai komeria. Tira, lasai. Bistan denez, zure arazoa ez da laben abilezia bakarrik. Etxeleku falta duzuela ere, sumatzen dut. Bai, eta traste guztiak garbitu biharak direla, eta hor da bertzea. Nik zure lekuan badakizu zer eginen nuke? Zer, erran. Zaharrenak 32 urte dituela errandidazu ez da? Bai, eta semiak 27 eta alaba gaztinak 26. Baia, koiskorrak orduan. Tira, alaba da, nik gauza bat eginen nuke. Hartu trasto guztiak, eta saldu. Saldu? Bai, garaikurrak zilarrezkoak izanen direz? Bai, batzuk bai. Hobe, hartara, mira, erosten duenak ederki ordainduko ditu guztiak. Saldu traste guztiak eta horrekin lortzen duzuen xoxekin, etxe baterako ez zaizu ailegatuko, baino pisu bateko sarrera ordaintzeko hortxe segurazki, zazi egitera, xoxe horrekin pisu bateko sarrera ordaindu eta seme alabak etxetik bihali. Hartara, ez garaikur, ez txapel, oztoporik ez duzu izanen etxean eta seme alabak ere etxetik kanpo biziko direnez, garaikorrak euren etxera eramanen dituzte eta ez gurasoen etxera. Hala, egi erran ez da idea txarra, eta gainera nik haunitz maitetut, baino gure seme alabek baute etxetik joateko ordua. Jesus, nik gaztenak orain duen adinekin bi seme alabanitun. Bueno, bertze garai batzuk ziren, Ez, hauek ere nahi dutenean badakite independiente izaten, eta, aizue, Andrekin solastuko dut, baina eskertzen dira aholkuak, Ez da zerik, gainera, seguro nago, berriz ere garai batin bezala, baseme alaben garaipenekin postuko zarela. Ikusiko zu? Ja, ala den, mil esker, aio bai. Aio bai. Tira, joan den egunean, esaldi baldeitu nun sare sozialen batian, ez dakit nun, eta ala jartzen zuen, Etxean txapeldu bant nahi baldin baduzu, hasi entrenatzen, eta utzi seme alabak lasai bizitzen. Kontu da, itxe hontan esara hori alferra ferrik, Bai pentsa, zez hori, suerte derra.